Ongi etorri gaur Ordiziara hurbildu zareten guztioi eskerrik asko. Benetan ohorea da gaur Euskal Herritik hainbeste udalerrietako ordezkariak gure herrian hartzea. Eta gaurkoan lizentzia txiki bat baimenduko didazue, batez ere gu garenako hobekien ulertzen dugunak, Nagore zu besarkatzeko aukera izatea. Bejon deizula. Eskerrik asko udaletan lanean gabiltzan gu guztion eredu izateagatik. Askotan deitu diogu elkarri azko martxoaren 14an geroztik pandemia honen zurrunbiloan sartu ginenetik, inoiz aurrikusi gabeko egoera honen aurrean laguntza eske. Itxu-itxuan aritu behar izan garelako askotan, gure herrietan benetan gertatzen ari zenaren datu zehatzik izan gabe. Baina argi daukazunean zure iparrorratza herritarrak direla, eta badakizunean gauzak beti, behetik gora eraikitzen direla, badakizunean zure oinarria pertsonak direla aurrera egiten duzu. Pandemia honek gure miseria guztiak airean utzi dizkigu bai. Baina beharra ere bagenuen. Premia bagenuen garrantzia bizitzan benetan garrantzia daukanaz jabetzeko eta Ordizian ere pandemiak parez pare jarri dizkigu gure miseriak. San Jose egoitzan bizi izan duguna tragedia bat izan da, baina drama horren erdian bertako langileek erakutsi digute beste behin zer den duintasuna. Sekulako gatazka luze baten ondoren leher eginda sartu ziren pandemian, eta ez zuten zalantzarik izan, interes pertsonal eta kolektiboak alde batera utzi eta pertsonen zaintza lehenesteko. Horregatik, beste behin, zuen aurrean txapela kentzen dut neskak. Askotan ez dakizu nola lagundu, ez dakizu zer esan, baina gaizki pasatzen duenaren ondoan egon zaitezke, deitu dezakezu eta entzun, batez ere entzun. Eta inpotentzia gainezka egiten duenean zergatik ez, elkarrekin negarregin. Egotea, entzutea, laguntzea hori da gure lana. Eta zintzoa izatea. Egia esatea. Zerbait ez dakizunean onartzea, ondoko udalerriek bezain beste diru ez daukazunean aitortzea, baina era berean esatea daukazun guztia jarriko duzula laguntzeko. Dena ez delako dirua zorionez. Udalek gure baliebidekin asko egin dezakegu herritar, merkatari edo ostalariaren alde, eta Ordizian horretan saiatu gara, araudi aldatzen zen bakoitzeko horregoten, informazioa modu ulerkorrean ematen, bakoitzaren kasuak aztertzen, berrantolaketan laguntzen, bidelagun izaten. Erraza da, garai hauetan errudun mediatikoak topatzea, gu ere bilakatu gintuzten, herri osoa errudun. Baina egiari zor, gu gaude Ordizian zorretan gure herriko merkatari eta ostalariekin. Ez zaigu ahazten, itxiera aginduak etorri baino lehen, beraien kabuz negozioak istea erabaki zutela gu guztiak babestearren. Ondoren etorri dena izugarria izan da, eta hala eta guztiz beti izan ditugu laguntzeko prest. Norbaitek uste du oraindik udalerritik atera ezin da hegoaldi onarekin jende guztia herrian kontrolatzeko, herrian sakabanatzeko, barreiatzeko, hori dena posible dela terrazak itxita izan da? Ez. Esaten dizuet nik ezetz, Ordizian bizi izan genuelako, eta horregatik nire eskerrona adierazi behar diet Ordiziako ostalariei beti erakutsi duten laguntzeko prestutasunagatik. Nola ez ginen saiatuko, hemen ospatzen den, asteazkenero ospatzen den azoka irekita mantentzen, supermerkatu guztiak irekita zeudenean. Eta gainera, esaten zitzaigunean, elikadura, funtsezko sektorea zela.
Denborak arrazoia eman digu, eta ordiziarrek, goierritarrek azoka babestu dute. Itxialdi honek, amets gaiztoa izan daiteken etorkizuna ekarri digu gure herrietara, eta tokiko merkataritzak gure herriak egiten dituela jabetu gara. Txarrena erakutsi digu, baina herri honek badaki txarrenari onena ateratzen eta ordiziarrek ere horrela egin dute. Helduenak laguntzeko voluntario sarean parte hartuz, oihalezko musukoak josiz, ostalaritzan bapateko itxierarekin soberan geratu ziren janariak gehien behartzutenen artean banatuz, eta behetik gora herria egiten. Informaziorik ez geneukanean, kutsaketak nun ematen zirenean ez genekigunean, herritarrek adierazi ziguten nun eta nola ematen ziren kutsaketa horiek guk lehenbailen neurriak argenitzan. Azken batean, ordizian bizi garenok osatzen dugun komunitatea sendotuz. Gauzak betik gora eraikitzen dira, beti. Eta hori egin dugu guk ere hemen zaudeten alkate askok, elkarren artean, harremanak ehuntzen, ekimenak partekatzen, ezagutzak trukatzen, elkar laguntzen eta gure komunitatea ere sendotzen. Aurretik bagenekiena, sinisten genuena, beti aldarrikatu duguna berretsi digu pandemia honek. Pertsonen bizitzak erdigunean jartzen dituen komunitate sendoak eraikitzea da edozein krisiri aurre egiteko neurririk eraginkorrena. Eta gu, bizitza horiek hobetu eta zaintzeko gaudela. Agenda sekreturik gabe eta etorkizuneko lan eskaintzen menpekotasunik gabe, gu, herritarren alde lan egiteko gaude hemen, eta pauso emango diet, horren adierazle diren Euskal Herriako txoko guztietatik etorri zaizkigun alkaten ordezkariei, Nafarroatik Oian Mendo Garesgo alkatea, Arabatik Pablo Ortiz de la Tierro Argantzuneko alkatea, eta Bizkaiatik Inigo Hernando Galdakaoko alkatea. Eguerdion eta mila esker ekitaldi honetan parte hartzera gonbidatzeagatik, plazer bat da niretzat gaur hemen Ordizian egotea. Kostatu zaigu ailegatzea, ez Ordiziara ordutxo batean eta posposik etorri gara. Baina Nafarroan urtetako lana kostatu zaigu gaur egun gauden lekura ailegatzea. Nafarroan higiezina zirudien erregimen bat geneukan. Bazirudien klientelismoan oinarritutako eta herritarrengatik guztiz aldendua zegoen estruktura hura ez dela inoiz eroriko. Seguru zuetako askok sentimendu hau konpartitzen duzutela. Baina Nafarroan lortu genuen. EH Bilduk lortu zuen erregimen hura Nafarroko instituzio gorenetatik botatzea. Eta gaur herrialde horretako lehenengo indar municipalista gara. Ezina, ekinez egina. Hau noski ez genuen guk bakarrik egin. Herritarren, mugimendu sozialen, feministen edo eta sindikatuen eskutik egin genuen. Egiari zor, aitortu behar dugu, konturatu garela erregimina ez egola bakarrik Nafarroko gobernuan, parlamentuan edo udaletxetan. Indartsu jarraitzen du epaitegi euskarafoboetan edo enpresarioen elkartetan. Eta estruktura horiek ere botatzeko lan itxela geratzen zaigu aurretik. Geurea, abertzale ezkertiarron lana, etenezina da garai radikal neoliberalista hauetan. Baina gaur, egun batez gutxienez, baimenduko didazue balorean jartzea orain arte lortutakoa. Bihar, berriro, autokritika askoziko dugu gure ibilbidea. Baina gaur, sasi guztien gainetik, eta humiltasun osoz laino guztien azpitik, lortutako aurrera pausoak aldarrikatu nahi ditut. Horretarako, Iruñaz, Tafaiaz, Sartagudaz edo Lizarraz hitz egin halko nuen, baina lehen eskutik ezagutzen dudanari buruz hitz egingo dut. Garezen, nire herrian, 2015ean, 3. indar politikoa ginen.
Eta momentu horretan, proposamen oso simple bat egin genien gure herritarrei. Benetazko parte hartzea eramatea udal kudeaketara, eta gure kabuz ala hil dokumentaia erakutsi zigun leloa, irizpide erabiltzea gure herriko garapena sustatzeko. Herritarrek bide hori egiteko konfidantza eman ziguten, eta 2019an konfidantza horrek gure emaitz historikoen onenak bikoiztera eraman zigun. Horrela, beraien eskutik, herritarren eskutik, 11 proiektu eraman ditugu aurrera. Auzo Batzarrak, Garbitu Garez ekimena, Lanpoltsa herrikoia, Nafarroko lehenengo autornikuntza konpartitu publikoa, edo herritarrek sortutako komunitate energetiko bat, gure lurraldea zanpatu nahi duen trantsizio energetikoari aurre egiten diona. Eta hori da nire ustez EH Bildu konposatzen dugun militanteen altxorra. Naiz eta lan itzela suposatu, gure hitza beti betetzen dugula. Eta herritarrekiko zintzotasun horrek garaipenaren bermea da, barkatu. Aspaldidatik dakigulako herria dela beti alkaterik onena. Eskerrik asko. Egunon, zenbat aldiz entzun duzue Trebiñu Araba dela? Hala da, Araba erdian kokatutako enklabe erdiarotik Burgos da, banaketa feudal eta anakroniko baten ondorioz. Guk aldiz esaten dugu Araban bizi garela eta arabarrak sentitzen garela. Eta gure beharrei entzuteko zinez uste dugu Araban integratu behar garela. Pasadeen udal eta foro hauteskundetan bide horretan pauso importante bat eman genuen. Jauzi kualitatiboa izan zen eskualdeko mapa politikoan. Lehen aldiz, Argantzonko alkatetza eskuratu genuen eta enklabeko beste udalerrian beste bi indar politikoekin batera gobernatzen ari gara. Esta semana hemos visto lo difícil que puede ser hacer política en el ámbito municipal. En nuestro caso, la situación se complica más si cabe porque nos encontramos en el día a día con la dificultad añadida de depender administrativamente de Burgos. Problemas en la atención médica, descoordinación a la hora de afrontar la vacunación de nuestras vecinas y vecinos que trabajan en otros municipios de la CAP y confusión en torno a los horarios. No solo nos imponen ser de Burgos por la fuerza, sino que se suceden las injerencias, imposiciones y amenazas por parte de las administraciones burgalesas y castellano-leonesas. El último episodio lo hemos visto con la amenaza por parte de la Junta de Castilla y León de llevar a los tribunales el plan de normalización del uso del euskera, gure hizkuntza. Guk ez dugu etxiko eta Trebiñu euskararen erabileraren normalizazioan bidean egiten jarraituko dugu, eta urte amaierarako beste euskara plan bat izango dugu. Bide horretan Eusko Jaurlaritzaren elkarlana ezinbestekoa da, eta zeharo aldatu behar dugu orain arte duen jarrera, abeko bekak uko eginez adibidez. Pero la crisis sociosanitaria derivada del COVID ha provocado también que se imponga el sentido común ante debates estériles y ha dejado en evidencia la irracionalidad que supone la existencia de este enclave. Durante los meses del estado de alarma hemos recibido casi el mismo trato que el resto de los municipios de Araba, aunque todavía a día de hoy no incorporan nuestros municipios a los informes diarios del Gobierno vasco. Decíamos entonces que el virus no entiende de fronteras anacrónicas y así ha sido. Guk ez dugu bigarren mailako arabarrak izan nahi, eta gure baliabideak urriak izan arren, zentzugabekeria hau zuzentzen saiatzen gara egunero. Arabako beste kuadria bat gara, 8. eta horrela tratatzea merezi dugu. Herritarren eguneroko bizitza hobetzen saiatzen gara. Eraldaketa ekimen txikietatik dator, eta adibidez, energia elektriko errotako turbina baten bidez ekoitzeko proiektu bat martxan jarri dugu. Energia berriztagarrien aldeko apostu sendo bat egin dugu eta argiteria aldatzeaz gain biomasako eta konposterako proiektu bana abian jarriko dugu. Berdintasuneko arloan gure udalerriko egora aztertu dugu eta berdintasuneko plan bat egiten ari gara eta parte hartzea sustatzeko lehen aldiz kultura batzorde bat osatu dugu herriko eragileekin. Hori dena, gure ipar orratza galdu gabe, Trebiñutarren borrondatea errespetatu behar dute, eta integraziorako bidean atsedenik gabe lanean jarraituko dugu. Eskerrik asko.
Egunon. Ni Galdakaotik nator. Ia 30.000 biztanleko herri anitz batetik. 2019an, 40 urteren ostean, aldaketa gertatu zen gure herrian, baina ez bakarrik gurean. Hordeko Goz Durango, beste 30.000 biztanlerekin, edo Arrigorriaga, 12.000-erekin. Eta hainbat udalerri gehiago, non herritarrak ikusten ari diren gobernatzeko eredu serio eta zintzoa eskaintzen dauela EH Bilduk. Herritarrentzat eta herritarrekin lan eginez, bizilagunen eta ondorioz komunitateren bizikalitatea hobetzeko politikak aurre eramanez, Bilbo handian eta Bizkaian gero eta gehiago gara. Y para poder llevar a cabo nuestro trabajo, en Galdakao, por ejemplo, primero tuvimos que ponernos de acuerdo entre diferentes, porque somos 4 partidos en el equipo de gobierno, a los que desde aquí agradezco el camino que estamos recorriendo para mejorar nuestro municipio y hacer que nuestras vecinas y vecinos vean que ofrecemos un modelo de gobernanza seguro y una gestión eficaz. Un acuerdo de gobierno, por cierto, entre diferentes, vertebrado por un plan de legislatura que fue presentado ante agentes sociales, colectivos, empresariales y asociaciones del municipio. Un compromiso público con nuestra ciudadanía. Por cierto, primera vez que sucedía en 40 años. Eta hortan datza gure politikak ere bai. Gauzak argi esatean eta saltzean. Gizarte heldu bati, helduei bezala hitz egin behar zaiolako. Porque a una sociedad adulta hay que tratarla como adulta. Udaletxera heldu ginenean, lehen minututik gauza askori buelta emateria ekin genion. Bagenekilako herritarrek aukera historikoa eman zigutela Galdakaon. Parte hartzea ardatz, lehen aldiz antolatu genituen hainbat bilera kolektibo ezberdinekin, aurrekontuetan adibidez herritarren nahiak islatzeko. Politikarekiko harremana naturalizatzen. Udaletxeko ateak irekiz eta argi utziz, kudeatzen dugun dirua diru publikoa dela, denona, eta denontzat onak diren proiektuak gauzatzeko erabili behar dela, ez batzuentzat bakarrik. Porque frente a las inercias y la resignación, en Galdakao y otros muchos pueblos de Vizcaya, estamos afianzando modelos de gestión efectivos. Porque frente al mito del buen gestor, que algunos se atribuyen, en Galdakao, por ejemplo, tuvimos que ponernos a trabajar desde el primer minuto para que cobros no ejecutados en el ayuntamiento desde 2015 no prescribieran y el ayuntamiento y la ciudadanía, en consecuencia, perdieran 600.000 euros. Porque frente a eternas promesas incumplidas, la mejora de la movilidad en los barrios de Galdakao o la recuperación de la ribera de la Ibaizábal se está haciendo realidad. Porque frente a gobernar desde una torre de marfil, trabajadores de diferentes sectores se acercan y te dicen que es la primera vez que el ayuntamiento se acerca para preguntar e intentar buscar soluciones. Eta badakigu gorra izango dela. Badakigu batzuek oraindik uste dutela, Bizkaian batez ere, instituzioak beraienak direla. Baina ez, instituzioak herritarrenak dira. Beraien bizitzak hobetzeko erakundeak gara udaletxeak, herritarrengandik hurbilen gaudenak. Eta bide horretan jarraitzen dugu EH Bildun. Kudeak eta eredu sendoa eskainiz. Herri proiektua dugulako ipar, bidea argi eta gogoa eta indarra soberan. Argi izan dezatela. Bizkaiko berde ilun hori, berde argi bilakatzen ari gara, eta are argiago izango da. Asko ginen, gehiago gara, eta askoz gehiago izango gara. Gora gu, eskerrik asko. Egunon guztioi. Bueno, kanpaiakin batera, nator ikusten dezutenez. Oian Mendok esan du, alkaterik onena herria dela, eta aspalditik datorren esaldi bada,
Eta naiz eta oso ezaguna den esaldi bat izan arren, nik uste dut egokia dela gaurkoan aipamen hori egitea. Alkate eta zinegotzien lanaren muinarekin zerikusi handia duelako. Aspaldikoa da esaldia, bai, nik uste Santi Bruarrek 1979an lehendabiziko hauteskunde haietan frankismotik garaian ondoren egindako lehen hauteskunde haietan hor zabaldu zuen Santi Bruarrek lelo hau, eta leloa izan zen gainera, kanpainaren leloa. Eta ordutik ona, urtez urte, aroz aro, gertakari, pasadizo eta denboraren gainetik soka bat luzatu eginda esaldi horrekin, eta soka horrek onaino ekarri gaitu. Aspalditik, Euskal Herrian, auzo, herri eta hiritan mantendu den zein komunitarioaren arrasto sakona dago esaldi horren atzean. Auzolana, konpromisoa, elkarlana, eta hortik sortu ziren ikastolak, hortik sortu zen kooperatibismoa, ez dok amairu, hainbat eta hainbat ekimen. Hori guztia tradiziotik zetorrena, ariketa kolektiboa bihurtu dugu, eta hori baino gehiago, praxi demokratikoan sartu dugu Euskal Herria bildun. Herria, herriarentzat, herriarekin behin eta berriro. Zein komunitario hori dago hainbat momentu historikoen atzean, eta udalek, alkate eta zinegotziek, udalgintzak azken finean, agertoki politikoan izan duen protagonismoan. Gogoratu bestela Lizarrako estatutu proiektuaren prozesu eratzaile hartan, alkateen mugimenduaren sorrera hartan, edota udalbiltzaren sorrerarekin Lizarra Garaziko akordioaz. Hay un hilo que viene de muy lejos en la trayectoria municipal de Euskal Herria Bildu. Un hilo que arranca de un profundo sentimiento de colectividad, de la esencia del servicio al pueblo, y que hoy se plasma en todos y cada uno de los concejales, los alcaldes y las alcaldesas que llevan el sello de Euskal Herria Bildu. Porque no sé si os habéis dado cuenta, pero hay un sello, hay una marca EH Bildu, un sello municipalista, una huella que se traslada a la forma de actuar, a la nueva forma de gobernar y que representa una alternativa real de cambio y de forma de proceder en los ayuntamientos. La ciudadanía, la gente, sí se da cuenta. Vosotros quizás no del todo, pero es así. Y también los adversarios políticos se están dando cuenta de todo esto. Y esto no solo ocurre en los ayuntamientos pequeños. Herri handitan eta hiri handitan ere bai gertatzen da. Donostian eta Iruñan egin genuen, frogatu genuen gauzak beste modu batetara egiteko aukera zegoela hiriburuetan ere. Eta errealitatea bihurtu genuen. Eta itzuliko gara, gutxi barru berriro ere itzuliko gara horra. Eta gaur ari gara Durangon, Galdakaon, Oreretan, Garesen, hainbat tokitan, desde lo local, ofreciendo un nuevo proyecto político actualizado en un país, en unos pueblos y ciudades que han cambiado mucho, en una sociedad que es diversa y donde también han cambiado las necesidades y los retos. Y los representantes de Euskal Herria Bildu están demostrando que somos una fuerza que sabe responder a todos los retos de futuro que tiene este país, y que son muchos. Y lo estamos haciendo desde los pueblos, desde las ciudades. Y es más, estáis demostrando también algo que nosotros ya sabemos, pero que se hace evidente sobre todo desde la actividad municipal. Y es que el proyecto de Euskal Herria Bildu no es de siglas, que es un proyecto colectivo para la colectividad. Herritarrei bizimodu hobeago bat eskaintzea da politikaren esentzia. Azken finean hori da. Eta gaur guzti hori zaintza, ziurtasuna, ongizatea eta lankidetza ardatzetatik abiatzen da. Ezkerreko independentismoaren botere municipala ordezkatu eta botere horrekin gauzak aldatzen ari zarete.
herri bakoitzetik gorantza doan egitura politikoa berritzen eta eraikitzen ari zarete. Ni gauza bat daukat oso seguru eta oso barneratua. Euskal Herria Bildu ez litzatekela ezer izango udalgintzan egiten den lana ez balego. Herri txikienetatik hasita, hirietako auzoetan, hirietan lanean, diharduen milaka pertsona horiek gabe ez gara ezer. Zeren nekez izango ginake zerbait, sustraiak herrietan ongi sustraituta gainera ez bagenitu. Zinegotzi eta alkateok, zuek zarete Euskal Herria Bilduren bizkar hezurra. Euskal Herria Bilduren ardatza, Euskal Herria Bildu eta Euskal Herriarentzat dugun proiektuari zentzua eta gorputza ematen dion indarra. Ni ere alkate izan nintzen, bere garaian Usurbilgoa, esan beharra daukat, hor ere harrotasun puntu hori badugu usurbiltarrok eta euskaldun guztiok, eta gauza ona da gainera. Hemen ikusten dut, Agurtzane, herriko alkatea. Ese sentimiento de pertenencia a tu pueblo, a tu localidad, sirve y es eficaz. Y es importante. Por eso digo con orgullo que soy de Usurbil y que he sido su alcaldesa. De ese sentimiento de pertenencia surgen muchas cosas. Surge la implicación con lo que sucede alrededor, con la participación en la vida del pueblo o de la ciudad, y creo que es lo que en realidad teje un armazón poderoso y amable a la vez en los pueblos. Y desde ahí es desde donde se pueden construir muchas cosas. Una sociedad mejor, un país mejor y una Euskal Herria mejor. Bai, alkatea izan nintzen eta geroztik Madrilen diputatu bezala nagoela badakizute. Eta askotan galdetzen didate edo esaten didate zelan zaila duzuen Madrilen, ez? Nik beti benetan gauza bera esaten dut. Zaila, neketsua, arduratsua, herriko alkatea izatea da. Eta udalgintzan aritzea dela meritua duena, benetazko meritua. Ongi dakizue zuek, ardura zuena da, kezkak zuenak dira, arazoak pilatu esterik egiten ez diren malda malkor hoiek zuenak dira. Eta bai, batzutan arazoak soluzionatzea eta soluzionatzen direnean, poza sentitzen dugu. Baina egia da ere beste arazo bat duzuela berehala mai gainean, eta apenas ez dela tarteri geratzen ere hoietaz, momentu txiki hoietaz disfrutatzeko. Horrela da zuen bizimodua, nik horrela bizi izan nuen, alkate izan nintzanean, eta uste sentimentu orokorra dela eta identifikatuak sentituko zaretela inpresio honekin. Porque es cierto, no hay nada más apasionante que la gestión de un municipio en el que cada decisión repercute directamente en la calidad de vida de sus habitantes, en la mejora de la vida de sus habitantes, pero a la vez pocas cosas desgastan tanto como ese continuo cúmulo de problemas que se agolpan en las mesas de las alcaldías. Es la cara y la cruz de la política local, una política que a veces se considera de segundo orden en comparación con la que se ejerce en otros ámbitos y que, sin embargo, encierra una gran parte de las claves del bienestar individual y colectivo de la gente y también del espíritu y de la esencia de la democracia real. Y para Euskal Herria Bildu esto es lo verdaderamente importante. Horregatik, hasieran esan dudanari lotuz, alkaterik onena, bai, herria izango da, baina meritu handiena alkateena da. Aurpegia eman, kosta ala kosta aurrera egitegatik eta Euskal Herria Bilduren marka duen herri horiek hobeak egiten dituzuelako ere. Zuen meritua da. Eta aurpegia ematea aipatu dut, eta azken aldi honetan, aurpegia eman, adorea plazaratu, indarra erakutsi, eta arrazoiaren karga osoarekin hitz egiten ikusi eta entzun dugu gure hauetako alkate bat.
Berari, herriko ordezkari gisa, Euskal Herria Bilduko ordezkari gisa, joku politiko txarrenaren zitalkeria, txantaia, gezurra, eta errespetu faltaren zaku zikin guztiak gainera bota nahi izan dizkiote. Operazio zikoitza izan da, eta operazio zikoitz horren pean, presioa, ziraunkeria eta joku zikinari aurre egin beharrean aurkitzen da, etenik gabe, deskantsurik gabe. Eta seguru nago niri bezala zuei ere eraso honek asaldatu egin zaituztela. Baina nik irratian eta telebistan ikusi izan dudan bakoitzean, begira, lasaitu egin naiz, egia esango dizuet. Bera entzun ondoren, behin eta berriro, Arestiren poema famatu hura etorri zait burura. Otsoen kontra, sikatearen kontra, lukurreriaren kontra, justiziaren kontra, defenditu egingo dut nire aitaren etxea. Guztion etxearen defentsa da hau, eta guztion etxearen defentsa den honetan, herrietatik hasita. Omenaldi hau, gure alkate, gure zinegotzi eta udalgintzan lanean ari zareten guztientzat doa. Zuentzat doa, beraz, hasieran aipatzen nuen Euskal Herria Bilduren zigilu horrek adierazten duelako, norbanako eta kolektiboki aurrera daramazuen jarduera. Horregatik da eskertza hau. Milaka pertsona dira omentzen ditugunak. Hemen batzuek bazaudete, beste guztien ordezkari gisa, baina milaka horiei aurpegi bat jarri diezaiokegu gaur. Eta aurpegi hori, gainera, merezimendu osoz, otsoen kontra aritzen denarena da. Azpeitiko euskarak duen doinuarekin uztartzen dena. Argudio garbi eta zehatzekin. Jarrera duin eta indartsuarekin. Euskal Herria Bilduko hautetsiak txantaiaren pean erortzen ez diren ordezkariak direla frogatuz, preziorik ez duen eta herri honetan erosi ezin den duintasuna dagoela erakusten duelako. Egiaren ispilu gardenean Nagore Alkorta alkatearekin batera, zuek Euskal Herriko Zuek ere, Euskal Herriko herri ordezkaritza duinaren aurpegia zarete. Merezitako aitormena eta zor dizuegun eskertza da gaurkoa. Zuretzat, Nagore Alkorta, alkate anderea, txit gorena, zu bai txit gorena. Zuretzat, herritarren ordezkari ezin hobeak zareten guztiontzat, herrietatik eta ez beste inondik Euskal Herria egiten ari garelako. Mila esker egiten eta egingo duzuen lan eskergarengatik.
Bueno, eskerrik asko da noi. Uste nuen emozioen egune atzo bizi izan nula, baina bueno, egile esan da atzo Azpeitiko herrilen babesa jaso nun eta gaur nire alderdilen babesa jasotzen nahi naiz eta egile esan da bere-beretan bihotzez ezkertzea ez da. Une gogor batzuk pasa ondoren, zure bezalako lekun dauden zinegotziek eta alkatiek hemen eseri eta babes hori jasotzie. Atzo Azpeitiko plazan ezanun lemi eutzi nagore zala, baina han ezanun bezala ni talde bateko kidie naiz, eta 2 urte hauetan zinegotziek eta alkate guztiok egin deun lana txalotu nahiko nuke. Adurrek pixket diskursue kendu jazu, baina bueno, Adurrek esan duen bezala ez. Pandemi bete-betien ere alkarrekin harremanetan egon geha, gure harremanak ehuntzen, eta bueno, eskerrak eman edizkizut Adur, zure hitzatik, herritak ere ingo izut, eta mertxere bai ez. Alkate izan da bezala ez, momentu horietan, segurazki guk bizi deuna ez, gogorazi teizulako. Eta hasi ingo naiz, eskerrak emanez, gaur onutze etorri zaten da noi, eta nola ez, eskerrak eman, ekitaldi hau antolatzen ibili izaten da noi. Gaurkun eskaudiate, azken 2 urtetako esperientzie kontatzie, neka marmilitu mandizkit, ez dakit 10 militun ez, nahiko izango nun bizitako pasarteanak kontatzako, baina bueno, laurpen txiki bat eingot. Azpeitin ja badie urte batzuk aldaketa gauzatzen hasi zala, lehenengo herritik, kaletik, eta udaletxetik gerotxuo. Eta bueno, nik interes handiz jarratu zen honez, Azpeitin ibilbide hori, eta bueno, bere evoluzio hori. Adurrek azpimarra duen bezala ez, zenek ematen zinaten zilue, herriko eragileek eta udaletxiek elkarlanin aritze hori. Gauzek, beste modu bat egiteko gaitasune. Eta kudeak eta eredu propio bat. Herriko nortasunekin bat iteuna. Eta batez ere, herritarran bizi kalidadi hobetzeko proiektu errealak aurre ateratzeko gaitasune. Azpeitin itena izan lana asko gustatzen zitzaidan, eta batez ere aurrea zeigun herri bat ikusten nun, eta bere ibilbide berritzaile hori ere beti jarraitu izan dut. Eta holaxe, gutxi espero nun momentu baten, txikitako ezagun batek, alkatetza aurkezteko aukeri eskaini zin, ez duen espero egile esan da. Eta egile esan da momentu hortan, bertigo eta zalantza asko ukinitun, baina danak usaun nitun eta bai izku emanun. Galdetzen ziaten ez, zertan sartzetzea alkatetzan? Zu funtziona juzea? Ni ja 6 urte namazkin tokia administrazioen lanin, zenek bultzatzen zaitu ez? Gaina emakume izanik ez, ume txiki bat daukezu, amazea, zenek bultzau zaitu ez? Proposamen hori onartzea. Lehenik eta behin, niretzako ohore bazalako, Azpeitiko alkate izateko aukerie eskaintzie. Hortik abilauta. Baina benetan ez, ikusten nulako proiektu bat, identifikauta sentitzen itzelako proiektu horrekin, eta uste nulako, nire ekarpentsue egin ezakela. Ez dakit nola ikuna zutu baino. Eta benetan uste detelako ez. Herrien aldera nahitie, politiere badala, beharrezkure bai. Baina, 2 urteak pasauta gero, apazionantire badala. Hau ez da ordu batzuk fitxau eta etxajuten zeanak. O bizitze dezu, o ez dezu bizi. Eta ja, pixketa gintaldi hau azaltzeko nola jundan, hemen zaudeten guztiok bizi izen dezuten bezala. 2 fase ezberdinko nituzke ez. Pandemia horko fasie, eta pandemie bete-betin harpagaitun fase hau. Pandemia horko fase azaltzeko, ezan guia ez, sartu ginela udaletxe baten, ja, aldaketie, hasita zaun udaletxe baten, eta gu izan gehala ez, aldaketa horri jarraipena ematitoka zaion udal gobernue. Proiektu sendo batekin aurkeztu ginen, eta herritarran babesa jasota gero, aukenun zeintzan gure erronki ez. Hasita aldaketa hortan, sendotzie. Pauso bat, aurre ematie.
Eta argi izan gilitun hasieratiken, zeintzuk izango ziren gure bilentasunek. Ekonomien sustapena eta gizarte beharrai erantzutie. Eta ibilbide horiekin genion. Beste erakundikin, harremanetan jarri ginen, eta eskumen konpartitu zauzkeben hauekin, elkarlanako oinarri batzuk jartzen hasi ginen, edo saio egin ginen bentzat. Eta, lortu izan deuna da, azpeitintzako estrategikuk dien proiektu batzuetan bentzat hitzarmenak sinatzea. Ez dakit gero ejekutatzen utziko diguten, baina, Eta iritsi zitzaigun pandemile. Eadur, asko hitzein dugu pandemilen. Pandemilek mundu hankaz gora jarrizu, gure herri ere bai, gure udaletxe ere bai. Egile esan da, momentu hortan, azpeitiko udaletxeek egoera ekonomiko solbentin aurkitzen zen, eta horrek ez nolabait behar horiek erantzuteko bide eman zigun. Hasieratiken argi uki genuen. Hasieratiken, baliabide publikuk herritarran beharrei erantzutea jarri berginitula. Merkatari eta ostalari jentzako laguntzak ateatzen lehen herri zen ginen. Eta durek esan duen bezala oso garrantzitsue, voluntario talde sendo bat osa genuen. Adineko egutunek bialdu, adinekokin itzein, berotasune eman, helburu bat eta bakarra genuen, sortutako beharrai erantzutie, herritik, herri eta udaletxie elkarlanien, beti gora. Baina hau luzeako etorri da, ondiek pandemien gaude. Eta uste ez, presagioek okerrenak ere, betetzen nahi diela. Intzidentzien tasan gora berarekin gaude, arauen aldaketakin gaude, eta ez da bate erresa udaletxe bat gestionatzie, beste batek hartutako erabakiek ejekutatzi dagokizunin. Ez da bate erresa, herritarrak itizkituten galdera erantzutie, arauek inok ulerter estitu niten eta aldau ditugu nien. Ez da bate erresa. Gudan ontzako segurazki, agintaldi hau da, COVID-en agintaldi. Agintaldi oso komplikaue. Eta ez komplikaue bakarrik beharra erantzun berri jaulako, baizik eta etorkizuneko erranko ere erantzunin berri jaulako. Baina gu aurre ingo dugu. Eta oin, pilpilinda on gai honekin lotuta, ez, hemen demagun alkatiek, ez teulanei lan postuk sortzie, lehen esan dugu, lehentasunek bi genitula, gizarte beharra erantzutie eta ekonomile sustatie, noski, azpitiko udaletxik lehentasun bat, izan da, tokiko ekonomien sustapena. Eta ez da bat erresa, erronka hori hartzie gaur egunien. Gure kazun, 15.000 biztanleko herri xume bagea, baina, erabaki genuen, baita ere, naiz eta eskumen zuzena euki, hor gure indarra jartzie. Gure kasun, urte honetan, 500.000 euroko diru partida jarri deu, ekonomia sustatzeko laguntzatako. Zertako? Proiektuek laguntzeko, kooperatibak sortzeko, digitalizazio bultzatzeko, energi berriztagarrien aldeko apustuiteko, lanpostu duinek sortu alizateko, sektore ekonomiko ezberdinei laguntzeko. Azpeitin kasu, desenpleo tasie 8% da, baina genero aldetik berezketa nabarmen bada. Emakumin desenpleo tasie 10% da, eta gizonan aldiz 6%. Kuk erabaki deu, bereziki emakumik kontratatzen dituzten enpresak diruz laguntzie. Eta ekonomien sustapena zaikanin, ez gara bagarrik diru daukezu eta partida jarriko dugu. Ez, askoz gauzgoio dazkeu egiteko naiz eta herri txiki bat izan. Hordako formazioe, hordazkeu orientazio zerbitzuek. Eta beste arazo bat, pentsatzen dut, herri desientetan eukiko dezutela. Zonalde industrialak. Oso garrantzitsu da lur industrialak eskura balizatie. Gure kasuen, pabiloiek baditugu, haundilek, zaharkituek, baina gaur egungo beharrai egokituta ez daudenak. Eta asko jabego pribatuen esku. Horratik oso garrantzitsu da parte hartze publikue eremu hontan. Azpitiko ekonomilei dagokionez, eskualdetak Gipuzkoekin alderauta, industriek baduke porzentai baten pixu zerretxoait handiago. Baina oso garrantzitsu da sektore ekonomiko ezberdinen arteko horiki bilatzie. Aldurek behin baino goietan izan du, merkatariekin egotie, merkatariekin elkarlarin aritzie, herrile bizik mantentzie. Eta lehen sektorin aldeko apustu sendo bat eitie. Azpitiko kasun propaganditen egin ezela emate, baina hemen azoka hontan gaudez, azoka plazan, badakeu ez, proiektu berritzaile bat, eta bide eman du, lehen sektore hori dinamizatzeko.
Eta pentsatzen ja danak desiatzen ongo zatela, korrogadozatik hitz egiteko. Baina, bueno, labur, Korrogadozen, ez dakit ja, salbame bezala ematen duen hontan, egile esan da, luze jundan prozesu bat izan da, komunikatiboki, ezagune iti nahi bali manun, lortu da. Ez asko uste izango, otzailin 18 izan genula lehen bileria enpresa jokin, asmo baten berri eman zigutela, eta ez da ezer gehiago egon. Hasieratik azaldu genien, Azpeitiko herrigunien ezintzala jarduera industrial bat martxan jarri, baino noski genula interesa lanpostuk sortzeko, noski nahi deula industria sustatzi, eta prest gaudela afektautako administrazioekin eseritzeko, asmoiek bideratzeko. Hasieratik jakinarazi zitzezken gure asmoek. Jaurlaritza eta Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkariekin, bilerak iten zaila ginen, ea bilerak ematezkiguten. Asko kostau zaigu. Esaten debenin utzikeri zaritu gehala edo ez deula nahi xeritzie, asko kostau zaigu lehen bilera horta iriztie. Gure proposamena argi dake gauzi hontan, trukutxon jartzi jarduera siderurgiko hori, Azpeitiko hirigintza antolamenduko plan orokorrak hala esaten dulako, lurraldeko plan partzialak hala esaten dulako. Enpresi presta aldau trukutxon jartzeko. Esan, bai izan ziguten, baina ikusita Gipuzkoako Foru Aldundiko sustapen ekonomikoko diputauek, Azpeitiarra dan Javier Larrañagak eta Arantxa Tapiak esan dakuekin, atza bota die. Benetan Eusko Jaurlaritza eta sustapen ekonomikoko diputau edan Javier Larrañaga prest aldaude Azpeitin jarduera siderurgiko hori martxan jartzeko. Prest aldaude hortako bereziki habilitauta eta obrakin dauden pabelloi hortan siderurgi hori martxan jartzeko laguntzeko, hori hondik ez digute erantzun. Eta zertako daude Europa funtsak. Lehen bilerain aurretiken, plast, komunikabieta lantzautze ben, ez dakiz zenbait lanpostu fiktizio sortzeko arriskuen jarriotezaken alkatin jarreriek. Eta hortik aurrerakue, 3 hilabetetan ikusiko zen duten. Guri, zirko mediatiko baten jarri gaituzte, behaiek onartutako arauek haustea bultzatzen gaituzte, prebarikatzea bultzatzen gaituzte. Hau, ez da zerilue, ez da arduratxue, ez behintzat benetan lanpostuk sortzeko asmo baldin mazauen. Bi jokabide oso ezberdin izan ditugu. Hortxe daude bi egiteko moduek, hortxe dazkau bi ereduek. Eta guri, beste modu batea jokatzie posible duela uste dugunoi, lanin jarraitza dagokigu. Posible dalako, eredu berri bat eraikitzie. Pixkenaka eta eguneroko lanan ondorioz, gu gerotak gehiago geha. Eskerrik asko da noi. Eguardion guztioi, askotan denbora pasatzeu esanez Euskal Herrian eredu ezberdina daudela, Euskal Herri luze zabalean, baina nik uste dut azken interbentzio honek bi ereduak ongi baino hobeto laburbildu egiten dituelaz. Gure nagore emozionatu egin da. Beste batzuk ez dakit emozioak dituzten ero ez, baina zaila egiten zait ikustea nolabait ere haiek emozionatzen. Eta bigarrenik apaltasun guztiarekin, apaltasuna birtute politiko badelako. Herria maitatzen denean eta herriaren zerbitzura zaudenean.
apaltasun guztiarekin esan digu, ez dakit nola goazen, ba ondo goaz, lasai gaude, beste batzu daude urduri, gu oso lasai gaude. Eta zure apaltasuna eta emozionatzeko gaitasuna gure guztion apaltasuna eta emozionatzeko gaitasuna da. Gu ez garalako politikoak, gu militante politikoa garelako. Gu herri honen askatasunaren aldeko militantea gara. Guk herri maitasunaren militante politikoa gara. Gu berdintasunaren aldeko militante politikoa gara. Ez gara profesionalak, ez gara klase politikoa. Klasea duen politikoak eta militanteak gara gu. Eta horregaitik seguraski askok eta askok ez digute soportatzen olakoak izatea. Baina olakoak izaten jarraitu egingo dugu. Hori bai delako gure sena eta horre laburbiltzen duelako eredu ezberdina daudela. Euskal Herrian eta munduan politikagintza egiteko eta alternatiba plazaratzeko. Eta beraz horregaitik mila esker. Berriro diot, gu oso lasai gaude, konfiantza osoz, bizipozarekin, herri honekiko maitasuna profitatuz. Herri honetan, eta hori ere bai da, eredu ezberdinen arteko adibiderik nabarmen bat, jakinei balin badezute, Euskal Herria Bilduko alkate izandakoak eta alkatetza uzten dutenak eta alkatesak nora joaten dira bueltan? Bere lanetara. Juankar mediku izatera, Eneko klasiek ematera. Eta hola dira batzuk eta bestek. Orain egin errepasoa Euskal Herri luze zabalean, beste formakuntza politikako alkate eta alkatesak nora bueltatzen diran. Eta hori ere ezberdintasun nabarmen bada. Hori da ereduen talka. Egiten duguna aspamientori gabe, ahotsa altxatu gabe, eta asarratu gabe. Berriro diot, batzuk nahi balin badute gu urduri jartzea. Gu urduri jartzea adierazpenak egiten dituztelako. Gu urduri jarriko gera. Kartzelan 14 urte pasatu ondoren. Errepresio bortitza jasan ondoren. Uste ez dute benetan hortara eramango gaituzuela ez. Gu hemen gaude Euskal Herriari beste eredu bat emateko. Alor nazionalean eta alor sozialean. Eta horretan jarraituko dugu. Apaltasun guztiarekin, isekak lanzatu gabe, errespetu guztiarekin, eta herri honekiko maitasunarekin. Eta hortik ez gaituzte aterako. Udalek eta udal mugimenduak pisu politiko handia eukidu Euskal Herrian. Euskal Herri luze zabalean. Ez da bakarrik herriarekiko gertuen dauden instituzioak kudeatzea, baizik eta herri honen historia politikoan sekulako garrantzia eukidute udalek. 3 adibide jartzeagatik. 1930ean Lizarrako estatutoa egin zenean udalek bultzatu zuten. 4 herrialdetako udalek bultzatu zuten. Udalek ere sujeto politiko sentitzen direlako naziogintzan eta nazio askapenean. 1978an Jose Luis Elkoro bultzatuta, besteak beste, alkateen batzarra egin zen Bergaran. Berriz ere Euskal Herriaren nazio ikuspegitik askatasuna aldarrikatzeko. Por cierto, Jose Luis kontatua da, garai hareta Martin Villa, barne ministroa zela, konbentzituta zegola batzar horretan Euskal Herriaren independentzia unilateralki proklamatuko zela. Ez zen horrela gertatu, baina bazituen tropak prestatuta horretarako. Eta azken mendeetan, nik esango nuke historia guztiaren zehar, herri honetan nazio mailako egon den instituzio bakarra udalbiltza izan du da. Udalez osaturiko instituzio nazional bat. Eta honekin esan edudana da, egia da, udalek badute naziogintzan eta nazio askapenean sekulako pisu politikoa. Udalak badira sujeto politikoa. Hori da, adibide hauekin ikusten dena gure historia politikoan. Baina udalek garrantzi berezia dute ezker independentistarentzat. Garrantzi berezia dute udalek direlako herritarren
herritarretik gertuen dauden instituzioak direlako. Demokrazia parte hartzailerako aukerak ematen dituztenak. Hainbat eta hainbat proiektu martxan jartzeko aukerak ematen dituztenak. Horregatik dira, lehen aipatutako sujeto politikoa direlako eta herrietan lan egiteko beste erabatetara aukerak ematen dituztelako garrantzitsuak ezker independentistarentzat. Eta zer egiten du ezker independentistak udaletan? Alkate eta alkatesak azaldu dutena. Herria zaindu, herria maitatu eta herria babestu. Eta egia da, gu ez gera perfektuak, badakigu badirela beste batzuk dana ondo egiten dutena. Guk ez. Guk ez ditugu gauza guztiak ondo egiten, seguraski, baina saiatzen gera. Eta gaizki egiten dugunean onartzen dugu eta zuzendu egiten dugu. Eta hori da guretzat funtsezkoenak. Horregaitik, kuriosoa baldin bada ere askotan, gehienetan, udal hauteskundeetan ditugu emaitziko berenak. Eta azken 4 urtetan, emaitzak emaitza, hauteskundez hauteskunde Euskal Herria bildu, gora eta gorazko joera du, azken enkuesta horretan ere bai. Horregatik gaude lasai, horregatik ez gara urdurituko, horregatik jarraituko dugu nolabait ere gure bidean. Ni gaur hemen 3. esparru bat ere jorratu nahi dut. Udalerriak eta udalgintzak gure baloreetatik eraikitzen ditu errepublika txikiak. Herriz herri, errepublika txikiak, errepublika handia egin arte. Gu balore errepublikarrak edatzen ditugu herriz herri. Pandemiaren aurrean, gure baliabide guztia jarri ditugu osasuna babesteko. Apaltasunez, oihuka egin gabe, asarratu gabe, guk hori egin dugu, beste batzuk badakigu zer egin duten. Guk gure baloreetan oinarritzen dugu udalgintza, udalgintza komunitarioa. Gu, hemen gaudenak, norbaitek azten baldin badu ere, Euskal Herri osoko lehen indar municipalista gera. 1270 zinegotzi baino gehiagoekin. Guk 121 alkate-alkatesa ditugu. Euskal Herri luze zabalean. Garesen, Trebiñon eta Urruñan. Euskal Herri osoan. Hemen biltzen garenak, norbaitek aztu baldin badu ere, Euskal Herriko lehen indar municipalista gara. Gu, ezker independentista. Hemen biltzen garenak, korrupzio kaso 0 daukagu. Hemen biltzen den ezker independentistak ez ditu korrupzio kasorik eduki. Eta hori ohore bada guretzat. Eta beraz hori ere bertute galanta da. Hemen ez daude ate giratoriorik. Hemen gurek alkatetza uzten dutenean bere lanetara bueltatu egiten dira. Gu ez gera joaten inongo administrazio konseilurik. Ezotzen ditugun konseilu administrazio bakarrak batzuk, Espainiako eta Frantziako kartzelak dira, ez besterik. Eta horre guztiak, arro eta arrotasunez betetzen gaitu. Gu ez gaudelako politikatik bizitzeko. Euskal Herria bizi dadin gaude guk, militante eta militantzia politikoetan. Eta horretan aurrerakada izugarriak egin ditugu. Izugarriak. Eta batzutan, ahaztu egiten zaizkigu, egunerokotasunean konturaraztea. ¿Os acordáis de aquellos que decían la globalización va a hacer que desaparezcan los proyectos independentistas? Gogoratzen zarete zenbat aldiz entzun behar izan ditugu ezker independentistas zonalde lurralde eremuetan, rural eremuetan, bai, badu indarra. Ezker independentistak azken 10 urte hauetan, Ego Euskal Herriko 4 hiriburutik 2 gobernatu ditu, eta Foru Aldundia Gipuzkoan. Eta beraz ezker independentistaren penetrazio sozial eta elektorala, ja ez dago eremu euskaldun txigietan. Ez, Galdakako alkateak esan duen bezala, ez dakit bere garaian estrategia maoista bezala ulertua izango zen, gerturatzen ari gara hiriburu handietara. Operación de consumación
de lo que es la estabilización del proyecto independentista en todas las zonas del país. Gurea, Maialenek esaten duen bezala, askatasuna delako. Gurea, berdintasuna delako. Gurea, Euskal Herria askatzea delako. Eta ez besterik. Eta zentzu horretan, nagore emozionatu da. Batzuk mina ematen saiatzen ari direlako. 3 probintzia hauetan gauza izugarria gertatzen ari dira. Norbaitzuk urduri jarri dira eta nolabait ere gu urduritzen saiatzen ariko dira. En estos 3 territorios alguien se está poniendo muy nervioso. Y lo que pretenden es que contestemos al insulto con el insulto, a la mentira con la mentira y al ventilador de esparcir una especie de debate minusvalorando lo que son las capacidades intelectuales de la gente, les gustaría que les respondiéramos de la misma manera. Hemen, 3 probintzietan, ze politika industrialetaz hitz egiten ari dira? Euskaltel saldu dutenak. La Navaleko terrenoak saldu dituztenak 47 milioi eurotan Belgikako enpresa bati, zertaz hitz egiten ari dira? Metroen sokaboietaz? Abidadura handiko trenaz? Zer politikataz hitz egiten ari dira? Bai, egia da, mitoa erori da, gestiogintza, brillantearen mitoa erortzen ari zaie, eta horrek urduritu egiten ditu. Hemen alkateak, azpeitikoak, korrugadoseri buruzko hitzak bota ditu. Eta gauza bat lortu dute, horretaz mintzatzea. Eta nork hitz egiten du Iberdrola Guadalajarara eraman duen enpresataz? Zen eta Iberdrolako jabeak, gauza bat aso argi esan du, nos llevamos esta empresa porque el gobierno de los 3 territorios no ha hecho lo suficiente para que se quede aquí. Y se nos han llevado una empresa a Guadalajara. Y todo esto lo que está dando a entender es que no solo se ha caído el mito de la gestión, y hoy se lo vamos a decir con absoluta tranquilidad, sin levantar la voz, tranquilamente y sin aspamientos. Aquí, en estos 3 territorios, primero han tratado de limitar la ambición nacional de este país, de ponerle límites, de renunciar al proyecto nacional, de ser al fin y al cabo una comunidad más que se reúne en esa especie de coordinadora mundial de comunidades con el resto de comunidades del Estado. Han renunciado a un proyecto nacional ambicioso y nadie tiene derecho en este país a que las gentes de este país renuncien a un proyecto nacional ambicioso, que en nuestro caso va, y lo decimos claramente, hasta la independencia nacional de este país. Gero, herri honek lortutako kompetentziekin, zen eta herri honetan, Nafarroan bezala, kompetentzia daude, eta estatu estrukturak ere badaude, ez norbaitek oso ongi negoziatu zuelako Madriden, agian hori ere bai, baizik eta herri honek borroka egin duelako eta lana egin duelako. Eta herri honek lortu ditu guzti horiek. Eta zertarako balio izan dute azken urtetan, kasu askotan, azken hamarkada honetan, zerbitzu publikoa degradatzeko, prekarizazioa erabat eta erabatekoa izateko, Osakidetzan adibidez, hezkuntza kolapsora eramateko, horretarako zerbitu dute, eta gero eta gainera pandemian ikusi dugu, administrazio publikoak ardurarik ez eukitzeko, mundu guztiak ditu erruak, administrazio publikoak kenduta, eta orain azken urrats bat eman nahiko dute, eta ematen ari dira, eta da, kakaz beteriko eztabaida maila bat sustatzea herri honetan. Eta hori da azken eslaboia. Ahora lo que pretenden es, después de haber degradado todas las administraciones públicas, en el caso de los 3 territorios, después de que tengamos una Osakidetza llena de miles de trabajadores en precario, una educación en colapso y que va al colapso, unos modos de ejercer la política de carácter autoritario, jerárquico, que no cuentan con nadie, ahora estamos ya en el último eslabón, ese que no les podemos permitir, porque este es un país que se merece hacer un debate político a la altura
no solo de las necesidades de este país, sino a la altura de la gente de este país. Y ahora lo que pretenden es degradar también el debate político. Ahora lo que se trata es de hacer un debate político entre Trump y Ayuso en este país, con fakes, con mentiras, con manipulación. Porque cuando no se tiene proyecto, se busca el fango. Y cuando se busca el fango se degradan todas las ambiciones que tiene este país de construirse a sí mismo de otra manera. Eta hori ez dugu permitituko. Euskal Herria Bildurekin eztabaidatu nahi duenak, guk ez daukagu arazorik. Baina gu herri honek erronkei buruz eztabaidatu nahi dugu. Herri honek gainean eta parean dituen erronkei buruz eztabaidatu nahi dugu. Ez gera berriz ere lokatzetan sartuko. Ez da gure estiloa. Beste motatako jendea gara. Guk nahi dutenei buruz hitz egiteko prest gaude. Baina ez gaude prest kritika politikoari errenunziatzeko. Porque aquí algunos se dedican a repartir cera de manera inmisericordia. Llegan al insulto permanente contra la izquierda independentista y nos pasan papel de lija y después, en cuanto uno les hace la más mínima crítica, que es nuestra obligación, porque las críticas hacen mejores a los países, porque somos la alternativa y porque tenemos la obligación, la responsabilidad ética, política y moral de decir lo que no nos gusta y cómo lo haríamos, parece ser que se ponen y manifiestan una actitud que ya se ha señalado antes por parte de algunos alcaldes y alcaldesas, de que el país les pertenece. No, el país le pertenece a la gente, le pertenece a las mayorías sociales y a las mayorías trabajadoras de este país. Eta gu, prest gaude, eztabaida maila igotzeko, hortan ere saiatzen gera, eta herri honek dituen erronkei buruz hitz egitera, digitalizazioa, aldaketa klimatikoa, gure askatasun nazionala, gure vertebrazio nazionala, aberastasunaren banaketari buruz hitz egin nahi dugu, politika fiskalari buruz, burujabetzari buruz hitz egin nahi dugu, euskarari buruz hitz egin nahi dugu. Guzti horretaz hitz egiteko prest gaude, eta akordioak lortzeko prest gaude, baina ez gaudena prest da lokatzetan sartzeko. Hori da nahi dutena eta ez dugu egingo. Gu ez garalako olakoak. Gure helburua Euskal Herria askatzea delako. Gure helburua berdintasuna delako. Horregaitik, esaten dugu, oso lasai gaude. Oso lasai gaude. Ez gaituzue urduri jarriko. Hori da zuen helburua. Ez gaituzue sartuko lokatzetan. Herri honek ez du merezi. Herri honek beste gauza bat merezi du. Herri honek merezi du maila duen eztabaida politiko bat egitea, kapaz baldin bazarete, isekari gabe, eztabaida bat egiteko. Kapaz baldin bazarete ulertzeko komunikabide publikoak direla eta ezin direla instrumentalizatu alderri baten mesedetan. Kapaza baldin bazarete ulertzeko herri honek sekulako erronkak dituela aurretik, langabeziarekin, zaintzarekin, genero berdintasunarekin, aberastasunaren banaketarekin, kapaz zarete hori ulertzeko, bagu horretaz hitz egin nahi dugu. Eta horretaz jarraituko dugu hitz egiten. Guk ez gera lokatzetan sartuko. Lokatza da Ayusorentzat, eskubiarentzat, Trumpentzat. Guk transparentzia nahi dugu. Guk egiarekin jungo gera, gure egiarekin, eta prest gaude akordioak egiteko. Prest gaude aurrera urratsak egiteko, baina ez gaudena prest da onartzeko herri honek merezi ez duen eztabaida bat egiteko. Gurea, askotan esaten den bezala, Zizeronen erreflexioarekin bat egiten duen proiektu bat delako. Herri jakintsu bat, herri kulto bat, gobernu zuzen bat, honratua eta lege justoak. Ese es el debate que quiere hacer Euskal Herria Bildu. No le tenemos miedo al debate, tenemos propuestas, tenemos proyecto de país, tenemos un proyecto para el conjunto del país. Somos conscientes de los retos que tenemos por delante. Aquí hay algunos que todavía no se han enterado de los retos que tenemos por delante. El cambio climático, la digitalización, el reparto de la riqueza, otras políticas fiscales, otras políticas industriales, políticas de igualdad de género. ¿Cuándo hablamos de todo eso? ¿Cuándo hablamos de la gestión de los residuos?
¿Cuándo ponemos en marcha aquí la responsabilidad que les afecta a las administraciones públicas? Porque, y con esto concluyo, lehen aipatu izan dut oso erretza da ereduen talka Nagorek egin duen bezala eta frogatu duen baloreetan oinarritzea. Baina hau oso erretza da. O se construyen sociedades en función de los intereses de unos pocos, o se construyen sociedades en función de los intereses de las mayorías sociales y trabajadoras. Eta hor, ezker independentista lasai dago, guk ordenu alternatibo bat eskaintzen dugulako. Esto va de miedo, incertidumbre, certezas y seguridad. Esa es la batalla de las ideas en los próximos años. Y frente a su orden, que no deja de ser más que un desorden, porque su orden es la ley de la selva y el sálvese quien pueda, nosotros representamos un orden alternativo que da seguridad a la gente, que necesita dar seguridad a la gente. ¿Seguridad en qué? Seguridad en las cuestiones básicas que te permiten hacer una vida lo más feliz posible en el tránsito que hacemos en este planeta. La seguridad que la izquierda, en este caso independentista, le tiene que dar a la gente es que todo el que vive y trabaja en este país, haya nacido donde haya nacido, hable la lengua que hable y tenga la orientación sexual que tenga, tiene que tener asegurada la vivienda, un empleo digno, el acceso a la sanidad y a la educación y los cuidados desde que nace hasta que se va de este planeta. Esa es la seguridad y la alternativa de la izquierda independentista vasca. Eta horretan jarraituko dugu lanean. Etengabe, apaltasun guztiarekin, eta norbaitek horri alternatiba jartzen balin badio, jarri dezala mahai gainean, eta eztabaidatuko dugu. Beraz, mila esker guztioi, zuek zarete gure bizkarrezurra. Zuek gabe ez gera ezer, herririk gabe ez gera ezer, baina oso lasai gaude. Azken 4 urtetan igo egin gara hauteskundetan, eta igotzen jarraituko dugu. Hemen badagolako proiektu alternatibo bat, eta zuek egiten dezute egunero, zuen udaletan eta zuen herrietan. Mila esker horregaitik, maite zaituztet.